Oso bate interesgarri bat irekitzen da ontziola hori berreskuratzeko, erosketa egin da, erosi egin dugu, horretarako eman diogu diru laguntza udaletxeari, eta hemendik aurrera egin behar duguna da proiektua ondo aztertu eta burutu. Ontziola hori berreskuratu dadin eta berriro ere bere garaian egiten zen bezala, txalupak edo danadalakoa berriro ere horrek inguruko aktibitatea berreskuratu dadin. Aurreneko harria jarri dugu, dala hori ostia, baina ikusi zuen bezala oso egoera txarren dago. Oain egin berdeuna da hori berrizkuratu. Gure departamentu teknikoak badaka proiektu bat hori berrizkuratzeko eta hori den berrizkuratu. Eta erabilera horrei emateko, gure kulturako zinegotziak badazka arrebizti idea. Eta ezkerran teman bati bat ere, esautu dut talde bat, hor Zumaian, asko argitu ditu gaian, nondik noa jundezakegun. Nik uste elkarlanen ondo bideratuko dugula gaia. Gaina sartu nahi dugu baita ere hezkuntza proiektu honetan, errekuperatzeko pixkat, behar ditzen dute uste karpinteria de Ribera, holakoa da, horrek haineko historia daukana.